Bueno, arratsaldeon etorri zareten noi. Gaur hori Fito Rodríguez etorri zaigu, gonbidatu dugu, turismo hutsala izeneko liburua aurkeztera. Turismo hutsala ja izenburua iruditzen zait iradokitzailea dela kontutan edukita, turistifikazioaren auzi honekin orain inguruan entzuten ari garen hainbeste gauzekin, ez? Eta, urrutira joan gabe, Fitorekin komentatan nintzen duela pare bat aste, hor egon dira Baztango Aroztegiaren auziarekin, bueltaka, epaituta eta kontuiekin. Eta, horretaz aparte, gu ere bagoa soporretara, uda iristen delako eta bagoa soporretara, eta zenbat eraino gara kostiente oporretara goazenean zer egiten dugun, zer ez dugun egiten, ez da? Iruditzen zait, ez dut liburu irakurri, baina iruditzen zait horren inguruan badaudela gauzak buelta batzuk emateko. Hoxe, ez nahiz luzatuko, eta Fito Rodríguez aurkeztuko dut motz, bere kurrikuluna oso luzea da, baina bera gasteiztarra da, baina Donosti bizi da, filosofia eta letrak ikasi zituen, eta gaur egun irakasle dabil EH-un, Donostin, filosofia fakultateen, ez da? Uste dut. Erretreta hartuta. Hori, hoxe. Horretaz aparte, hainbat edabidetan artikulo pila bat idazten ditu literaturaz, kulturaz, eta iruditzen zait gizarteko gaiez, giza gaiez. Eta horretaz gain, liburuak idatzi ditu asko. Bai saiakerak, bai fikzioa, bai poesia zerbait ere bai, eta, beste kurrikulum askoz luzagoa dauka, baina honitza pasatuko diotele idatzi duen azkeneko liburu honen aurkezpena egiteko. Eskerrik asko. Ados, mi esker. Bai, denok bidaiatu egiten dugu, eta giza espezia garenez, giza espezia bera ere evoluzionatu egin da. Bidaia direla medio. Horra, Afrikatik atera eta mundu osoa zabaltzean gure espeziak ikasizun bidaiak zirela medio, ez? Eta arazoa da, horre planteatzen dudan bezala, bidaioiek baliagarriak izan arren, orain, bidaiatzeko modua, turismo deitzen duguna, horrek ez dula ematen ezer ikasteko, eta ematen du evoluzioen kontrakoa dela. Alegia, txatxutu egiten gaitula, nolabait ez digula gure begirada lantzeko aukerarik ematen. Hau, saiakera literarioa da, duela urte pare bat Zelanda Berrira joan nintzen, eta hango lagun batek unibertsitatean egon zan lanean, eta gero baita ere erretreta hartu zuenean, izan zen, jungo naiz aruntza eta, nik esan nion, baietz, behaekin jungo nintzela. Eta orduan hortik ibili ginen hilabete pare bat, eta bueltan, idatzi nun, hau, saiakera literario bat, zuk esan bezala, testo asko daude, alegia, gauzak argitzeko, pensatzeko, sakontzeko, gure baitan eta gure mundua ulertarazteko, ibilbide poetikoa egin dezakegu, edo narratiboa, edo saiakera beste gauza bada. Saiakera da, ez du esan nahi, monografi badenik ez du esan nahi, gauza bati buruz asko dakigunik. Saiakerak esan nahi du, kezkatu egiten gaituen gai bati buruz aritu ahal izateko eta hausnartu ahal izateko, erabiltzen dugula gure bizipenak eta gure bizipenaren idazketa edo kontakizuna, nolabait esan da. Orduan hori da hau, nolabait kezkatu egiten nindun eta antxe ondoren gero eta gehiago kezkatu nauen gaiaz literarioki eta zehazkiago gure hizkuntzaz pentsatu ahal izateko bide bat, idazketa dela medio. Hori da saiakera literarioa. Orduan, asko bidaiatzen da, jendeak mugitzen da, batzuk dira, esatengo digute etorkinak direla, beste batzuk bidaiariak, beste batzuk turistak, zein da haien arteko bereizketa.
bueno, jakinen gainean egongo zaete, Amet Zarzaiusek idatzitako Minan liburuaren hori testo narratiboa da, hori bihurtu dutela testo dramatikoa. Hemen ere ibili direla, hortaz taularatzen Minanen kontakizuna. Eta Minanen kontakizuna da Ibrahim Balde izeneko gazte baten kontakizuna. Orain Londresa eraman dutela, baita ere antzerkia egiteko, baina Ibrahim Balde horri ez zioten baimenik ematen ara juteko estreinaldira. Eta zergatik. Hain zuzen ere, bueltatzeko txartelik ez zuelako. Hori da funtsezko bereizketa. Etorkinak eta bidaiarien artean. Etorkinak bueltatzeko txartelik gabe dijoa mundutik, eta bidaiariok beti juten gera itzultzeko aukerarekin. Eta nolabait Europako literatura ere hola sortu zen. Odiseoaren historia da, Odiseo alegia latinez Ulises. Ulisesen bidaiak dira bueltako kontakizunan azaltzen zaizkigunak, ez? Orduan, Ulisesek aukerak zituen bidaiatu ondoren, geratzeko adibidez Lotofagoekin, edo adibidez Kalipso neska eder horrekin, edo auskalo bere historia hartan bizi zituen sirenekin ere ibili izan, baina sirena gaiztoak ziren, baina bueno, Kalipsoekin oso ondo zegoen, eta urteak egon zen, zergatik bueltatu zen. Ez zeon seguro inor egongo zenik, baina berak kontatu nahi zuen. Orduan, Odisearekin hasten den gure literatura da gure erreferentzia. Alegia, gu bueltatzen gera kontatzeko. Baina, turismoa industria garrantzitsu bihurtu da, oso kutsakorra da, kaltea handia dakar objektiboki, eta subjektiboki turismo egin ondoren, sentitutakoa berreskuratzeko garaian, turismoaren begirada are kaltegarriago sortatzen zaigu, zergatik, egindako turismoa utzala bihurtzen zaigu. Badakizue, Hannah Arendt, Adolf Eichmann harrapatu zutenean, Adolf Eichmann ibili izan juduak akatzen, jazarpena egiten eta holokaustoaren erantzule horietako bat izan zen. Orduan, orduko mediatan ateratzen zen monstruo harrapatuta gaiztakeriaren erreferentzia nagusia eskuratu dugu, eta ez zer. Orduan, Hannah Arendtek idazten zuen, ez zan gaiztakeri izugarria, ez zan monstruo bat, bera zan funtzean gaizkiaren utzaltasunaren azalpena. Alegia, bera zan funtzionario bat, ez zan monstruo bat, bere lana betetzen zuen, baina utzala zan, berak egindako lana, baina utzaltasun horrek gaiztotasuna handia eukilezake. Orduan, turistaren begirada eta kontzientzia utzalak, gaiztakeriak estaltzen ditu objektiboki, baina subjektiboki ere, pobretu egiten ditu norberaren esperientziak, eta oroar subjektiboki oso modu txatxuan nolabait galerazi egiten digu bizitutakoaz zer ikastea ere ez. Orduan, ni iritzi nintzenean Aruntza, ikusi nun hau, ongi etorri Zelanda Berrira, hiri eta landa paisaia. Ikusten dezuenez, liburuaren bigarren parte, nolabait azpititulua da, hiri eta landa paisaia. Hau da, Marcus Kingek, 50ean egindako olio margotu bat, eta hor dago Wellingtonen, hiri nagusian, hiriburuan, eta eskaintzen digu ikuspegi bat zoragarria, ematen du oso british, oso erresuma batuan aurkitzen gerala, beraz, hori erakusten du, eta zer ez du erakusten, beraz, zer eskutatzen du. Ongi etorri Zelanda Berrira horrek,
eskutatu egiten du Aotearoa, alegia, Maorien herria. Kamuflatu egiten digu, eta hori turistaren begirada utzaletik at geratzen da. Lehenengo hurbilpena sartzeko irlan, bi irlak dira, goikoa eta bekoa. Goikoan maori gehiago daude, bekoa basatiagoa da, handiagoa. Hor aurkitu nun Christchurch, eta Christchurch esan hiri bat, behin baino gehiago, Luiziak eta sumendien eraginez txikituta geratu zena. Orduan, hor dakate museo bat gogoratzeko nola ziren bizitzak eta bizimoduak sumendiak txikitu aurretik. Hor aurkitu nun Jone Tuararen poeta maoriarren lehenengo referentzia. Eta orduan pentsatu nun, Zelanda Berrian izan beharrean Aotearoan nola nengoen, hango hitza ere ezagutu behar nula, eta saiatu nintzen sartzen hango literaturan. Zertarako, hain zuzen ere, kolonizatuen diskursoa ezagutu ahal izateko, kolonizatuen esperientzia jasotzeko, eta ez geratzeko bakarrikan turista moduan kolonizatuen margo horretan, ez? Bueno, Christchurch Eliza den izena bada, hor ikusten duzuen Eliza hori adibidez, dena da kartoia, hori da kartoia eta papera dena, prestatua horretarako, lurrikaretarako. Bai, orduan, Aotearoa duela 1000 urte edola iritsi ziren maoriarrak, eta 8 beranduago britaniarrak. Orduan, maorien zibilizazioa garaitua izan zen, eta bere kultura, hizkuntza barne, erabat ordezkatua. Eta geratu izan zen inbaditzailearen hizkuntza eta kultura, toki ederra, baina ez gera azalean geratuko, jakinin behar dugu hor atzian zer dagoen, eta atzian zer dagoen. Talka bat kolonizatua eta kolonizatzuen artean, ez? Kolonizatzaileek, behin baino gehiago saiatu izan dira, idazleak eta zea eramaten, horre referentzia nagusia izan zen Mark Twain egin zuen handikan ibilbide bat, eta kurioso izan zen bertako jendeak eraman zulako literatura zitzeiteko, oain hitz egiten ari garen moduan, baina garai hartan egin zuten Kupapa Maoriri egindako estatuaren kontrako atentatu bat, lergailu bat jarri zuten. Kupapa Maori ziren ingelesari leialak ziren maoriarrak. Orduan, Mark Twain iritsi zenean hor lertarazi egin zuten estatua hori. Orduan, bertako jende nagusia, Mark Twain gonbidatu zituztenak, pentsatzen zuten Mark Twain hori salatuko zula eta horren kontra jarriko zala, baina Mark Twain ordea ibili zen nahiko ironiaz eta horren kontra. Zergatik, ziren Mark Twain bere garaian ere estatu batuetan beltzen askatasunen alde eta orduko eskubide zibilen aldekoa izan zen hegoalde konfederatuen kontra, ez? Bai, hor gainetikan behiratu ezkero, ematen du Zelanda Berrian Galesen gaudela edo Irlandan egon gintezkela. Baina zer dago azpian? Azpian dagoen kontraesan bat, eta da turismoen paradoja. Gu joten gera tokiak ezagutu nahian jakin minak bultzatuta, edo edertasunaren bila. Baina, hain zuzen ere, joatearekin batera, ederra den hori txikitu egiten dugu. Toksikatu egiten da hori dena. Hori da paradosa. Guk nahi dugu toki bat ezagutu, hara goaz, baina jotearekin batera, ari gera hori
izorratzen. Orduan, azaleko ikuspena izaten da normalean turistarena, eta bertako arrastoak ikusten dira, baina beti ere agerian daudenak. Eskuratu beharra dagona ordea da, benetan, bizipenak, norberak bizitutakoa, eta nolabait egindako bidaiaren ondorioz, bertako egiko elkarrizketa. Orduan, adibidez hor, hau da Hammer Spring, balneario moduko bat, Konen Hilletik, alegia mendi batetik, eta hor ikusi nituen emakumezko batzuk Euskal Herrian berri zutenak, baina Euskal Herrian berri zuten antxe hemen futbola bezala, antxe errugbia da, kirol nagusia. Orduan, bazekiten, Euskal Herria zela iparraldekoen bidezen. Haietako batzuk izan ziren rugbilari profesionalak, eta on ziren Aviron Baionesekin, on ziren Miarritzekin, Toulouseen eta parte honetatik. Alegia, guk askotan pesatzen dugu, hegoaldetik ezagutzen gaituztela, eta ez iparraldetik ezagutzen gintuzten, beste puntan, alegia, antipodetan. Maorien kausa ezagutzeko Tuareren aurkitu nun 1970 hamarkadan sortu zala benetan funtsezkoa izan zen mugimendu bat, zala Pantera Polinesiarrak. Pantera Polinesiarrek aldarrikatu zuten bere momentuan alde batetik kultura eta hizkuntza, eta gero baita ere beren giza eskubideen berreskurapena. Orduan, Ozeano Bareko beste komunitateekin batera ibili ziren, aipatutako poeta hori, Tuare, jasartua izan zen, poliziak atzean zitula, eta laguna zuen Ralph Otere. Ralph Otere hau zan hango nolabait oteiza bezala. Orduan, hartu zituen hango formak, tatuaietakoak eta hola, eta bihurtu zuen artea. Haiei esker, garai hartatikan aurrera, sortu zen Britaniarrek eramandako naziotasun konzeptuen aurrea beste naziotasun mota bat, eta izan zen maoriarrena. Baina hor masaturismoa edo abentura txangoak ere aroan zehar ibiltzean erakusten digute mundu bat, badakigu bi hizkuntzak daudela, ingelesa eta maoriarra, baina askotan arazoa ez da hizkuntza bat jakitea edo ez. Arazoa da kultura eta kultura horrekin dauden munduari buruzko konzeptu guztiak behar bezala ezagutzea. Erreferentzia nagusiena kasu honetan da Waitangi. Waitangi hitzarmena zer da? Ibili zirenean borrokan, hasiera bateko konkistartan, alde batetik Britaniarrek eta bestean maoriarrek sinatu zuten hain zuzen haien arteko nolabaiteko paktu bat, ez? Eta paktu hori izan zen Waitangi izeneko toki batean. Bueno, oraindik ere ari dira diskutitzen itzultpenari buruz. Zeten, Waitangi hortan hitzarmena sinatu zuten ingelesek ingelesera eta maoriarrek maorieraz. Orduan, sinatu zuten ingelesek ingelesen bertsioen azpian eta maoriak bakarrik maorierazko zearen azpian. Eta oraindik ez dira ados jarri itzulpenaz. Zer sinatu, bakoitzak sinatu zuen gauza bat, bi hizkuntzetan, suposatzen zen berdina zela, baina arazoa ez da hitzena, arazoa da hitz bakoitzak ze esan nahi du kultur jakin baten barruan. Eta hori funtsezkoa izaten da ulertu ahal izateko edozein arazoa eta antzere bai. Orduan, Tuare eta Otere izan ziren erreferentzi bat, nolabait hango hizkuntza eta kultura aurrera juntze din, ez? Beren kultura esaten nuna, ez dela hizkuntza soilik jakin behar kulturari buruz
zerbait ere jakinin behar dola, bestela ez dela ezer ulertzen, haien kultura oinarrituta dago kaitikita delako hartan, ez? Zer da kaitikita? Bada naturarekin bat egitearena, naturarekin bat bizi eramaten den bizi modu bat. Gurera ekarrita izango zen, izarren hautza egun batean bilakatu zen bizigai antzarkatik noizbait gina dengu ernai, hori da, ez? Ikuspegi nolabait panteista hori da kaitikitan dakatena. Hemen berriz oso ardo ona egiten dute, baina noski horrek ekartzen du ez bakarrikan hango deforestazioa, baizikan eta landaretza beste modu batez montatzea eta ustiaketak ere beste bide batez eramatea. Hala ere, 20. menden hasieran, politikari maoriarrek bideratu zuten tradizioa berritzeko eskola bat Rotoruan, eta hori dela eta aukera izan zuten berri, nolabait beren eskubideak hasteko defendatzen. Baina, gurekin ez bezala, haiei nonbait txillardari falta zitzaien, gurean ez bezala, haiek banatuta daude iwi ezberdinetan. Iwi bakoitza da nolabaiteko nazio bat edo tribu ezberdin bat. Eta haien artean ez dakate inolako bateratasunik. Bakoitza, historikoki, bakoitza toki ezberdin batetik etorri ziren Polinesiatik, eta iristean ere bakoitzak bere bidea egin zuen. Eta bakarrikan nolabait aurrera jotzen zuten eta seme alabak izaten zituzten, handik Polinesiatik etorretako beste berek leinukoekin. Orduan, haien artean sekulako mugak daude eta horrek nolabait zaildu egiten du guk politika ulertzeko daukon modua. Hau jokitika da nolabait Hondarribi edo Orillo edo erreka bat ateatzen dela itsasoa eta orduan Txinatik zetozen barkuak hortikan sartzen ziren babesteko. Oso tokin importantea, literaturan ere bai, badago ingelesez, luminarioak deitzen direla, espainolez ere badago, novela handi bat, ulertzeko oso ondo, hango egoera eta batipat emakumeen papera. Oso importantea. Guk ezagutzen baldin badugu, Monkuk esan dezakegu ahoraki dela, eta ezagutzen baldin badugu Tasman mendia edo glaziarra esan dezakegu oroko hau dana. Orduan, segun zer esaten dugun, hemen bezala, badakigu zer den, esatea, hori, bi aizpe edo dos hermanas, jartzea, falta zaie jartzea Twin Peaks, alako zerbait, orduan, askatasunak dauzkagu bidaiatzeko noski, eta aldarrikatu behar dugu bidaiatzeko askatasuna, baina horrek ekartzen du kontzientzi moral bat, ezin da edozein modutan bidaiatu, ondorioak dazka, ondorio politikoak eta soziologikoak ere bai. Hantxe, esan bezala, funtsezko aldaketa hasi izan moldatzen 70-etik aurrera. Hantxe, ez da Estatu Batutan eta Britaniarren artean baita ere lehenengo Irlandan sortutako lehenengo mugimenduak garai hartan izan ziren, eta hemen zer esanik ez, Burgos kongresua diot, juizioa izan zen garai hartan. Orduan, hortikan aurrera ikusten dugu antipodetan ibilita ere gure bizitza dela, gure nolabaiteko garapena ere izan dutela, ez? Hor dakazue oroko hau, glaziarra edo Tasman glaziarra, eta hor ikusten da adibidez nola dijoan atzeraka. Morrenaren bukaera ikusten da urtez urte nola aurrera izan beharrean atzera dijoan. Veneziako sindromea dakar turismoa, edo Pariseko sindromea. Turismoari buruz idazten dutenek, zer da Veneziako sindromea? Azkenean
lehen esan duguna, aipatutako paradoja horren bidez, alegia bagoaz toki eder baten bila, eta toki hori azkenean txikito egiten dugula, izorratu egiten dugula, pues hor Venezian ja ez dago inor bizitzen. Venezia da atrezo bat, da dekoratu bat. Hor bizi, nei 2005 edola, gonbidatu nindun Veneziako alkateak zala Katxiari, Maximo Katxiari, filosofo eta idazlea, eta, bueno, eskertiarra. Eta hori izan zen, azken alkatea Venezian bizi izan zana. Ordutik aurrera, alkate guztiak izan dira, eskuinekoak eta kontinentean bizi dira. Eta orduan, Venezia bihurtzen da bakarrekan toki bat, deskargatzeko turistak, eta gero berriro ere jasotzeko, eta geratzen da inor gabe, ezer gabe. Bueno, horrek ekartzen du beste sindroma bat, deitzen dena Pariseko sindromea, hori Japoniarrek sortu duten sindromea da. Eta da, nolabait, zapustearen sindromea. Osea, Japoniarrek nunbait oso ohituran handia izan dute eta izango dute eta gero eta gehiago, eta txinarrak ere bai, oain ikusiko ditugu gero eta gehiago Europara etortzen, eta beraiek pentsatzen zuten adibidez, Parisa izugarria zala, eta zakitzen. Baina, klaro, iristen dira eta oso garestea da, jendeak ez die kasorik egiten, oso gaizki sentitzen dira, eta orduan zapustuta geratzen dira. Orduan, turismo masiboak bizilagunak etxetik botatzen ditu, beharrizko baliabideak zagutu egiten ditu, auzoko kulturak ezabatzen ditu, tokiko merkataritza hiltzen du, prezioak handitzen ditu, lan prekarioa sortzen du eta ondarea suntsitzen du. Orduan, berez turismoa da azelerazio prozesua. Alegia, oso azkar, bidaiak oso azkar egitearena. Eta orduan, bilatu egiten da ikuspegi merkantilista batetik irabazkinen pilaketa. Orduan, sortzen duen dirua, esaten dute, izugarri azkar sortzen dula, baina ez dela neurri berea banatzen. Eta, klaro, horrek erakusten du prozeduraren perversioa, ez? Orduan, nola heldu perversio horri? Adibidez, hiri Talanda paisaia honetan, planteatzen da kulturaniztasunaren beharra, sensibilizazioa behar dela, baina funtzean ikuspegi literarioa aipatzen du nik. Alegia, Eleanor Catton Luminarias eleberrian planteatzen duen bezala, eta, hemen hau da Norvegiako fiordoen antzerako Milford Sound, ez? Milford Sound, izugarri ederra. Osea, itsasondoan, dazkazue, labarrak 1000 metroraino, ez? Karo, gure pantalla eta irudien kultura honetan, hau ikusita, inork ez du buruan izango, zenolako eltsuak, moskitok eta zeakoak dauden hor, eta nola bokatzen zaren, erabat janda helduez josita. Orduan, iristeko zerbait ulertzea, nik uste dut irudia ez dala aski, eta hurbilpena behar dela literarioa izan. Orduan, Goethek esaten zuen, Goetheen aipamen batekin hasten naiz liburuan, orain dena lasterra da, denboraren zurrunbiloak eramaten ditu gazteak, dena azelerazio prozeso baten barruan sartuta gaude. Eta nik aldarrikatzen dudana da alderantzizko bidea, alibidea, Marcel Prousten esaten zuna, a la recherche de temps perdu hortan, alegia, denbora galduaren bila edo denbora galduaren recherche badakizue dela azterketa, ikerketa eta baita ere berreskurapena, ez? Osea, zer egin behar dugu gure turismoa utzala edo toksikoa izan ez dadin. Funtzean, guretzako eta besteentzako mantsoago ibiltzeaz gain, berreskuratzea bizitutakoa. Alegia, gauza izatea, Odiseok egin zuen bezala, kontatzeko. Eta hori da subjetiboki proposatu dezakeguna modu literarioan berreskuratzeko bizitutakoa. Eta, horrela konturatuko gara kultura batzuk ezberdinak izan arren gurearekiko lotura handia dakatela, baina bereizgarriak ere badituztela. Adibidez ez dakit ezagutzen, hau da Hartzaiona, Tekapoko lakuaren ondoan dagoen elizatxo bat.
Ez dakit ezagutzen duzuen Aldaban dagoen eliza, zuk ezagutuko duzu Arantza igual, ez? Aldaban dagoen elizak ez du retablorik, atzeko partean daka leiho handi bat, hemen bezala, eta ikusten da deno fondoan, ez? Honek, Hartzaion izena duen elizatxo honek, iguala du erretabloa. Atzeko partean ikusten dira mendi guztiak, eta hola. Orduan, ikuspegi nola baiteko lan izan genuna panteista hori ere aurkitzen dugu hor. Nolabait hango erlijioarekin bat egiten duna. Hor azaltzen da, kristaua dala, baina hango erlijioarekin bat egiten duna. Guain San Juanak datozenak, datozenen honetan ikusiko dugu, hortan gure nolabait usadio zarrak eta baita ere San Juan izeneko izen horrenpean, alegia katolizismoarekin lotuak, ez? Orduan, ahoraki, esan edo Monkuk esan hango erlijioa All Blacks izan dira, errugbia izan da. Jende guztiak elkartu da, bai maoriarrak eta bai britaniarrak, edo britaniar izan dakoa, Zelanda Berrikoak dira, baina espiritu british izan dute. Horiek denak elkartu egin dira rugbien inguna. Hori bihurtu da, hori esan zidan hango batek, erlijio ia bihurtu da. Hango heroiak dira rugbi jokalariak, ez. Hau da, ahoraki, hau taranaki, dira sumendiak, baina elurtuak ikusten duzue. Hor, dena, izugarria da ikustea, elurra dakazula eta hala ere lurra beroa dagola. Sartzen zera laku batean eta laku hori irabat hotza dela, baina hasten zera eskuarekin ondoa nahazten eta ateratzen da beroa. Orduan, nolabait, haiek bizi dira sumendi gainean, alegia, arriskuan. Eta nik uste gure munduan ere sumendi gainean ari girela bizitzen. Baina konturatu behar gera horretaz jabetzeko lasaitasuna behar dela, eta Virginia Woolfek esaten zuna, ezer ez da benetan gertatzen memoriak eutzi eta gordetzen ez duen bitarten. Orduan, turismoa egiten dugunean, funtsezkoa da memoriari eustea, eta hortarako literaturak balio du, noski. Waitangik leheno aipatu dizuet. Hori izan zen, Maoriek Inglaterrako erreginarekin sobiratasuna zela medio, sinatu zuten hitzarmena. Orduan, arazoa hor daukagu, beren sortu edo sinatu zutenetik ona sesioan daude, ez dute gauza bera ulertzen. Zergatik, zeren Europearrek ez dute ulertzen Kauanatanga izeneko subirautza. Alegia, beraientzat subirautza ez da soberano bat, persona batek potere guztia dakana, baizik eta komunitateak eramaten duen poterea. Orduan, Kauanatanga hitzaren erabilera dela medio, tratatuak ez du indarrik, baina Waitangi eguna, eta nintzen Waitangi egun hortan, bihurtu da beraientzat nolabait aberri eguna. Haiek aldarrikatu egiten dute oraindik beren subiratasuna, naiz eta ingelesekin hori sinatu. Baina literaturan ere, esan bezala, hor dakazue Philippe de Ville, Malcolm Lowry, horiek denak idatzi dute sumendien gainean. Eta zergatik, zeren gure bizitza ulertu ahal izateko galderak baldin badozkagu, galdera haiei erantzuna eman behar dugu. Eta literaturak balio du gutxienez partzialki bada ere erantzu batzuk eman ahal izateko. Baina hortarako, esan bezala, baretasuna behar da. Hau da Rotorua, hantxe sortu zen lehenengo Maorien eskola, eta
Eta hor hurbiltzerakoan esan bezala aurkitzen dugu antipodetan gure burua. Baina badakizue izpiluan zer gertatzen da, gure burua ikusten dugu eta ikusten dugu gu gerala baina alderantziz. Alegia eskuina dago ezkerraldean eta hola ez. Orduan, antxe ere baldin bagoaz ikusten dugu ezkerretik gidatzen dela, ura ere alderantziz dijoala, eta beste horren beste gauzak esate dutela. Gu bezalakoak dira, gu gera haiek bezalakoak, baina ez guztiz. Hor pizkat Gambok esaten zuna, je anotro. Alegia, ni beste bat da, ez naiz, beste bat da. Osa, beste egitura batean gaude. Zergatik, zeren ikusten ditugun zeinu guztiak bihurtu behar ditugu esanguratsuak jakiteko zertaz ari garen. Eta esanguratsuak bihurtzea, esan nahi du horrek, gauza gerala hori irakurtzeko. Orduan, irudiekin zer gertatzen da, ematen digutela erreferentzi bat eta askotan toki batetik bestera irudiekin geratzen gera selfieak egiten eta bar, baina ez gera gauza behar bezala irakurtzeko aurrean daukaguna. Eta aurrean daukaguna, izan daiteke, adibidez katedralko bezalakoak, zer da katedralko, hau, orain euskaltzen diak esaten duen bezala, abiarazteko edo hasieratzeko pantailak, ordenagailuak, azaltzen diren paisai horietako asko dira hemengoak. Bill Gatesara juntzan, eta orduan hortze ikusten ditugu haiek denak, ez? Berriro diot, irudia ikusteak ez digu esertako balio, ez baldin bagea gauza irakurri ahal izateko hor dagoena, ez? Orduan, nire ibilbidea, hor atalez atal ikusiko dezuen nondik onarkoa, nik egindako bidea hor azaltzen da, kapitulo bakoitzean, eta bukatu ginen Oaklanden, Oakland da hiri nagusia, ez hiriburua, baina pentsa, bi irletan, Zelanda Berrian, 4 milioi terdi biztanle baldin badaude ere, Oaklanden iaia erdia dago. Eta zer da, hain zuzen ere horrek erakusten digu gure mundua nola dijoan, esan dut sumendi badala gure mundua, pentsa, munduko lurraldearen 3%, baino ez dutela hartzen hiriek. Baina, hirietako biztanlerian densitatea dela eta munduko energiaren 60% konsumitzen dute hiriek. Orduan, hor Napolitik gertu bakizue Vesubioak, Pompeiak berdin duzula lavarekin, ez? Antzekoa gertatzen, baina oso kuriosoa da. Taraguera izeneko toki batean, Britaniarrek sortu zuten turismorako zentro bat, baina lertu zen eta Pompeian gertatu bezala dena labak berdin duzun. Orduan, Pompeian segitzen baldin badute arkeologiarekin, Taragueran ere bai ari dira arkeologia egiten, eta hor azaltzen dira 20. mendeko lehenengo turista haiek. Orduan, hortik gure jakintzaren arkeologia egin behar baldin badugu, turismoen arkeologia ere ari dira egiten, ikusteko aztarna haien bidez zer nolako turismo motak egon diren eta baita ere zer nolako jakintzak eskuratu dira mota horretako turismoak direla medio. Hau da Oakland. Baina, bere garaian, mamu badabil Europan zehar, bakizue hori dela manifesto komunistaren lehenengo lerroa. Orduan, Marxek kapitalismoa universal bihurtuko zala profetizatu zuen. Eta gaur kapitalismo universal horri deitzen diogu globalizazioa. Orduan, komunismoa kapitalismoaren ukaziotik definitzen den bezala, turistifikazioaren ukapena herritarrek kudeaketarako eskubidea berreskuratzea da enpresa globalen aurrean. Alegia, ari da sujeto politiko berri bat.
zeren ari da globalizazioa dela medio, turismoaren izugarrizko bultza da Europan, gainera, askozaz ere gero eta gehiago nabarmenduko dana hemendikan aurrera, zen egiten baldin badia prospektibak ikusten da, badibidez Txinatik urrengo 10 urtetan orain datozenak bider 40 biderkatuko da, eta zergatik, zeren Europarrak jun izan dira, jun izan gera mundua ezagutzea, baina orain mundu osotik Europara etorriko dira. Eta nolabait kapitalismok eta kolonialismo izan zana bere garaian, orain ikusiko dugu neokolonialismo eta globalizazioaren bidez gure aurrean. Zuk esan dezuna, Baztanen gertatzen ari da, Donostin gertatzen ari da, eta bar. Orduan, turismo horren aurrean sor daiteken mugimendua, izan daiteke hemendik aurrera, noski lotua ekologiarekin, feminismoarekin, eta gainoken, sujeto politiko berri bat. Bere garaian proletargo izan zana, izango da litekeena, hemendik aurrera, hori da nire tesi horietako bat, turismoen ondorioz etorriko dana, eta turismoak ekarriko diguna. Hori da. Bueno, edozein motan ere, hau da, ez da laburpena ere, da nolabait pelikularen trailerra, bakizue, pelikula osoa dakazue liburuan. Oso gerta daiteke irakurtzeakoan gauza oso ezberdinak aurkitzea. Hemen aipatu izan ez ditudanak, eta baita ere nire akatzak direla medio. Eta hau, Komiki Films da berez zine produktora bat. Hauek egin izan dute, adibidez, hau, ez dakit ezagutzen dezuen, hau da Komiki Film, Txillardegiri buruzko komiki bat. Ikusi nahi baldin bat, 5 eurokoa da, eta ekarri ditut saltzeko baitere. Eta ezagutzeko Komiki Films. Komiki Films orduan produktora bada, baina hasi da honekin, liburuak ere ateatzen, eta nik uste liburu oso objektu bezala, oso ederra dela, oso egin dute lana handia, irudien aldetik. Baina nik uste nabaritzen dela, ez dakatela editore lan egiten duen persona bat. Orduan, segurezki gora aurkituko dituzue akatz dezente, akatz guztiak neriak dira. Alegia, humanoa naiz, bakizue guain sartzen zarenean, ez dakite liburu bat gesteeko dola sartzen duen, ¿es usted un robot o es humano? Perdón, no soy un robot, jarri behar da. Pues bueno, ni ez naiz robot bat, humanoa naiz, eta orduan, hemen adimen artifiziala ez da sartu, ez da zuzentzaia ere, orduan zuzentzaia automatikoa ere ez, orduan, segurezki akatzak ere topatuko dituzue, alegia, literatura da, ez filologia, hemen dakazuena, orduan, liburu humano bat dakazue, hori da. Horrelako gutxi geratzen dira, ja, Egia da. Bueno, nahi desena, merezi baldin badu hitz egitea hitzengo dugu, bestela zuek esan. Kalderaren baten batek. Nire interesgarri iritu zait, Euskal Herriarekin egiten daiteken paralelismoa, ez da bakarrik basta, bada Gernika, badaude hainbat toki, orain arte izan direnak paraje naturalak, eta ari gara ikusten zeraren gertatzen. Ni lehenguan egon nintzen liburu aurkezten Bermion, eta hor adibidez San Juan de Gaztelugatzerekin ja daude gaindituta, ez dakite zer egin. Eta hori da, klaro, oain bizi lehen aipatuet adimen artifiziala eta baina, bueno, da, pues hori, baita ere Google Maps eta zeakoak, jende guztiak badaki noa joan behar duen, nola gainera gomendioak dazkate beren bakoitza beren hizkuntzan eta beren zean, orduan,
hemendik aurrera hola izango da, globalitateak hori dakar. Hala da. Horrengo asteartean gaur 8 egongo naiz Gernikan, eta hor ere daukate Guggenheim berria. Guggenheim berria. Eta hor ere daude, zer gertatuko zaigu Lehartibai eta erreserbarekin, ez? Bai, pues hortaz pentsatu behar da. Zer gertatzen da, ni halako tokitan jun izan nahi zenean, jendeak eskatzen dit, iaia programa bat, baina hau ez da ikerketa soziologiko bat, edula ez, da saiakera literario bat, pentsatzea horretaz, bidaia egin ondoren, ez? Besterik ez. Uste duzu atzera buelta egitea posible dela? Kontotan edukita ja orain iritsi garela eta turistifikazioa hor daukagula gure gainean, modurik bada berriz ere desturi, ez dakit, nolabait. Nik ez dut nolabait metafora bezala soilik erabili lurrikara eta sumendiarena. Gure mundua lertuko da, lertuko da. Hortan ere, jakinin behar dugu zer egin hortako ez. Ez da apokaliptiko izan behar, alderantziz hori jakinda, hori da lehen esaten genuna, kapitalismoak ekarriko du, pobrezia, eta zakitzer, eta hola. Bai, eta aberastasuna batzuentzat, eta hola, kontraesanak hor daude, jakinin behar dugu kontraesan horiekin, ibili beharra dagoela, gure mundua oso komplejua da, eta kontraesan ez beteta dago. Ni ez dut turismoaren salaketa egin nahi honekin. Inondikan inora. Nahi dudana da horretaz pentsatzea. Badakidalako funtsezkoa dela bidaiatzea. Funtsezkoa. Baina ez edozein modutan, hori da. Ondorioei begiratu inbertzaile eta nolabait askatasunak dakarren zearekin konpromiso moral, politiko eta guzti horrekin ibili behar dugu. Alegia, kontzientziatu egin behar gehala. Langile bat ez da agian sindikalista bihurtuko, emakume bat ez da berez feminista izango. Euskaradun batek, euskaldun kontzientzia igual ez du izango. Guk honetan ere kontzientzia behar dugu, hori da. Gaztetxoak eta zuk esatea daukezu zerbait, baina gazteak beste sare batzutan dabiltzen, esan nahi zut nola ze kontatzen dute euren artean da, ze hitz egiten duten, eta hori ere izugarrizko arazoa da, ez dakit nola bizitzen nahi dien, horiek. Momentu honetan merkeagoa da jutea a la Ribera Maya Mallorcara baino. Askozaz ere merkeagoa. Orduan, gazteek egiten dute ikasketa bukaeraren eta dijoazte la Ribera Maya. Halako mukitzu batzuk. Baina badakate dirua, aukerak badaude, baina, klaro, badakigu abioi horiek direla kutsakorrenak. Haiek erabiltzen duten erregaia, erregai horrek ez dula zergarik ordaintzen. Subvenzionatu dago. Eta hala ere da, gehien izorratzen duna zearena, hori da, ondorio guzti horietaz, ez baldin bagea konturatzen, hori da, baina aukerak gerota, juteko amildegira, gerota handiagoa dira. Eta politika mundua, baina ikusita eskuin hartzerari den indar guzti horrekin, hor bai pixkat apokaliptikoa badela kontua, ez? Ez da gazteak, da zein den bizigaren, nolakoa den bizigaren gizartea. Bai. Eta zein da, ze gizarte. Baina horregatik esaten dut, bere industriak sortu zuela proletargoak eta turismoak sortuko du beste sujetu politiko berri bat. Eta ari dira sortzen.
beharrezkoa da. Hemen alde zaharrean bizi garenok badakigu 10 urtetan ugaldu da jende kopurua, lehen ateratzen zinen goizean kalera eta betiko jendea zegoen, orain taldez beteta dago eta bitxorra da ikusten. Bai, eta iragankorra dira, esan nahi dut horiek ez direla finko geratzen direnak, horiek dira, baina horiek ekarri dute. Kontatzen dute lau ergelkeri, nahiko ergelkeria kontatzen dira nik uste. Bai, eta hori free tours horiek gainera ez dute ordaintzen, edozein dendak ordaintzen duna, edozein, esan zergatik kanpo daude. Free tour baldin badira, bukaeran ematen diote dirua, eta listo. Gordinen, osea, cash. Eta bizitza aldatzen ari da, ez dago dendarik. Noski, hori da Veneziako sindromea, esaten genuna. Veneziako sindromea. Txikiagoan, baina Hizkuntzarekin zer esanik ez. Hizkuntzarekin zer esanik ez. Irlandan independentzia lortu zutenean, 1921, egon ziren borrokan, 16tik 21 bitartean, borroka bizian, hasiera batean Britaniarren kontra eta gero beraien artean. Orduan azkenean geratu ziren goian 6 konterriak eta beste 32 errepublikan, ez? Orduan, 26 barkatu, eskerrik asko. Orduan, orduko borrokalari denak, bere gaelikoaren alde ziren, baina denak ingelesez hitz egiten zuten. Baina bazeon zonalde bat, zan Galway, Limerick eta mendebaldeko kostaldea, oraindik ere gaeliko hitz egiten zana. Oso pobreak ziren. Gehienak ziren arrantzaleek eta hola eta ez zuten apenas sosiek bizitzeko. Orduan pentsatu zuten, indartzeko gaeliko hitz egiten zen zonalde hori, bultzatu behar zutela. Bai zearekin, industria jartzen, eta baita turismoarekin. Eta izorratu egin zuten. Hori, independentzia eukita, eta legea alde, zeren egin zuten lehenengo gauza, izan zen independentzia lortu ondoren, Irlandan jartzea derrigorezkoa gaeliko irlandesa. Orduan funtzionario guztiak jakin behar zuten, ez dakiz eta baina naturalki oraindik gorde zen bazter bakarra izorratu zuten haien hobe beharrez. Pentsatuz, dirua behar zutela eta hola, eta jendea joaten, fuera, desagertu zen. Bai. Orduan, gauza serioa dira, esan edet, eta hemen ere hizkuntzarekin antzeko. Osea, zenbat herritan altzon ez dakit, baina ingurutan zerainen eta alakotan egiten dituzte hirigintza aldatu, jendea eraman, eta hizkuntza aldatzen da. Beraz, pasa den mendean, 89an, uda, han. Eta Fernando Barrenarekin, eta Patroizen bidez, eta aukera bageneukan joateko gelta joetako batera. Eta zertarako joat behar ginen gu. Inglesez mintzatzera? Horren, erabaki genuen ez joatea. Joan ginen Carlos Apestegia, eta, Carlos Apestegiak ez inglesez ez zer, eta niri beti gelditu zait A Thorn in the Flesh, edo arantza bat bihotzean, ez? Gustatuko zitzaidan, eta gustatuko litzaidake ezagutzea geltak horietako bat. Baina, egia esan, komunikatzeko hizkuntza inglesa behar zuen. Beraz, toksikoa. Eta ez ginen joan. Eta beti gelditu zait, oraino, zalantza hori edo pena ez joateagatik. Denok ditugu gure kontraesanak.
Nafarroa guretzat, handik honea etortze zienak, Lerin aldea eta Esparragota eta Zuerko zehazeon. Da, lehenbizi nire aizpa bat etorri zen, bere kuadrillakin, eta zurrakapotea, eta ez dakiz zer gauzak, eta etorri zen kontatzen, ez? Eta bai, ez da, bueno, unen baten, da, geho, kasualidadea, nik lana hemen aurkitu, eta Fallalden hasiera batean, ez, Iruñetik baten itxona. Eta beste neska, nirekin jute zana, erronkarikoa. Eta nik behin Iruñatik atea eta beraldea abitu, eta esaten, ze politxe da hau. Zenba gustatzen zaiten. Igual Karkastillo aldea eta Kaparrasoa da, eta jo, zerua. Jo, amapula zena betea dago, eta ez. Hola, demora guztien, da esaten zian, baina nola gustatzen zaizu hau? Nola gustatzen zaizu? Ai, nahi zoragarri egite zait. Eta geho, oaindik, esan bada jendea esateitena, hoi entzuten dunen posa ematen diola, gipuzkoar batek, esatea, Karkastillo gustatzen zaitela esate bateko, ez? Eta, bai, zuerzko posa ematea zu, arentxa hoi entzun da, bai, poste naiz. Baina nahi gauza bera gertatu zait, arealdea jundienen, lagunek, kanpoko dienak, da eraman, ez? Altzoaldea, Legealdea, Larraitzaldea, horko amezketa, jo, arentxa, nola ez diguzu esan, hain politxe dela zure herrietan, nik esaten. Eske bia bost mendi kate ikusten ditute, mendi begira bat, nik ez ditut, baina ez, kolorek, ez nituen ikusten, beak ikusten dituzten kolore beak, esan nahi dut, ni batzez, segun eta nola sartzen zean lekutan bai, eta nola bizitzen dezun, zuk entzun aldezula entzuten badezu, eta hori, behar bada, eskertzen dizute ere, bai. Eskertzen, esan ere, kontu hondikin ikusten dira behar dela, ez da gure etxea, ez da, ezin dugu, sartu. Eski kontua ez da erraza. Esan ere, bere neurrin dena, baina ja, oain dena, hain gainezka egiten nahi da dena. Nik ezautu dute persona bat, berari entzubion Nafarra da, eta entzultzailea da, eta berak esan zian behin, nola bidei batea eta hola, ni hemendik ez nola atea, ez? Ez da nire, ni hemendik atatzeko asmoak ez dakte. Hoi esan zian. Ez da, oain askotan burura etortzen zait, eta gaur ere pensatu, zein ote batea dotea da, igual seme-alaba txikiko haindik, eta igual ez da atea. O igual gaztetan asko ateatako izan da. Igual. Baina kontua, zerbait pentsatu gara da, eta zuk esatezuna lurra bizi dago. Bizi, eta hori ere ikusi behar den. Eta gizarteak ere bai, liburuan aipatzen dut, Proustek turismoari buruz, parra egiten zuen, Hilde Villiers, Monet eta horiek elkartzen ziren, impresionistak ditutako horiek, eta orduan bere margoak eta hola egiten zuen, eta jendea, turistak zijoazten tokira, ikustea Monetek margotutakoa, eta Proustek esaten zuen, baina Monetek margotutakoa, zan bere impresioa, ez da tokia fizikoki, da lagunen artean zegoela, eta ze gozo zegoen, giro hortan, eta hori azaltzen da, bere kuadroan. Argi joko horiek dira subjektiboak. Beraz, turismoa egiten dugunean, bidaiari lasaitasunarekin batera, inpresio horiek gorde behar ditugu. Hori da, subjektiboki lor dezakeguna guretzat eta gainekoentzat, eta ez bihurtzea gure esperientzia utzala. Nik uste dut bukara honekin, oso politxa gelditu dela, ezta? Eskerrik asko etortzeagatik.